Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. Egazterretaren emaitzak emango dizkidate ostiralean eta ze urduri nagoen. Eta ez dakit gaindituko dudan, ahozko antrenatu nintzen kabenzot. Txo, baino oso arazo zen. Zuk hori diozu txikitatik hitz egiten duzula guzkeaz, baina ni Andaluziatik nator, eta ia ez dut tutik ere ulertzen. Aditzak oso zaila dira, ahoskera petrala, badirudi haserre zaudetela eta gainera, ergatiboa oso zaila da. Josu betik esatzen ni ziur nago aprobatuko dudala, bai. Hori buruz zer esanik ez. Zuen etorkizuna beltza ikusten dut. Nire trajea bezain beltza. Inoiz ez dut ikusi hain talde ez jakina ez da alferra. 3 aukera dauzkazue. 1. Udan barnetegira joan. 2. Irailean azterketa errepetatu. Edo 3. Pikutara joan. Gorotz kontainer alakoak.